Argiaren podcastak. Egon harria, lurrari entzuten dion saioa. Kaixo entzule, ongi etorri, Egon harria saioan laugarren denboraldian gaituzue, eta baldakizu zer den hau. Berritxun gaude, udalbiltzaren beka baten ondorioz piztu duten txondorrean, eta hemen dauzkagu Joseba Goienola eta Txetxu Koiado, Txetxu kulturgilea eta ideia honen sortzailea, eta Joseba zu herriko alkatea eta txondorren bueltan lanean dabilena. Hola da, egunon. Gaur egun ikatza horren eskura edukita, nondi sortu zen ideia hau edo nolatan? Bueno, pues zuk esan bezala, kulturgilea eta hain zuzen ere antzerkiaren esparruan nabil. Eta duela urte desente antzezlan bat sortzeko grina izan dut. Ikaskintzaren unibertsoan nolabait adieraziko zuen artelana, antzezlana. Eta hortik dator pixka bat txondorra hau berritxun sortzearen zera. Izan ere, beka bat jaso dugu, udalbitzak sustatzen duen geuretik sortuak beka, eta horrek eman digu aukera proiektuari bultzada itzela emateko. Beka horren barruan udalbiltzaren partaide den herri batekin nolabaiteko lotura berezia sortzen da, eta kasu honetan berritxu egokitu zaigu gure proiektuari, Txonder plazari, eta bertan 15 egunez egoteko aukera izan dugu. Funtzio nagusia egonaldi artistikoa egitea, eta berritxuko udalak espazio bat eskaini digu, kulturretxea, alegia, eta bertan Txondor plaza antzezlanaren ekipoa, goiz eta arratsalde ordu desente sartzen ari gara, hain zuzen ere helburu horrekin. Antzezlanari bultzada potentea ematea. Baina nola, bekaren barruan eskatzen zen, egonaldi artistikoa egiten zen bitartean, herriarekiko nolabaiteko herriarekin batera nolabaiteko beste jarduerak egitea, Txondor plaza izena eukita antzezlanak, ikaskintzari buruzko unibertsoa adieraztea ideia nagusia denez, Txondor bat egiteko ideia sortu zitzaigun, benetako txondorra egitea. Beraz, esango nuke hau Txondor plaza bat dela, Bai. hemen dauko bertako txondorra. Ez jakinak izango zineten seguruna, txondor mundun, hor izango zenuten ingurutikan, ikazkina edo txondorgileen laguntza, nola izan da hartu manoi edo? Hasiera batean, Txondor plaza antzezlana sortzeko orduan, gure asmoa zen txondorgintzaren inguruan, ikaskintzaren inguruan ahalik eta informazio gehien biltzea. Antzezlanak zentzua izan zezan, eta benetan unibertso hori erakusteko gaitasuna izan zezan. Orduan hasi ginen, batez ere Nafarroan, gu Naparrak baikara, aizarotzen badugu antzerki taldearen egoitza, aizarotzen hain zuzen ere, eta han inguruan hasi ginen galdezka, badago, ikaskintzaren inguruan ezagutza duen norbait, eta gure sorpresarako egon badago, eta uste genuena, aurreikusten genuena, baina eskez ere jende gehiago, gu pentsatzen genuen ikaskintza galdutako ofizio bat zela, eta bizi-bizirik dago. Lizarraldean, Antzinen, Bilorian, hain zuzen ere Bilorian, Tasio pelikula grabatu zen. Eta han, kanpaina osoan edo sasoi osoan zehar ikatza egiten duen jendea egon badago. Eta horretaz gain, hainbat herritan, Goizueta kasu, Oñatin baita ere, ofizioa berreskoratu egin dute, eta urtean behin, bi urtetan behin, txondor bat egiten dute, auzolanean. Esan dezu bi urtez behin, zuek behin piztu duzute, lehen aldia izango da, nola izan da bizkat lehen aldi hau? Gure kasuan lehena izan da, baita proiektu kultural eta ondare etnografiko moduan ulertzen dugun proiektu moduan hartu dugu. Saiakera bat egin genuen bertoko Goikolau Kultur Elkartea ere herrian lanean dabil
herriko ondarea jaso, berreskuratu eta balioan jartzen. Egin genuen saiakera bat berriatuan txondorrei, oikaskinei, oikatzari inguruko informazioa jasotzen. Eta, zorionez o zoritxarrez, nik zoritxarrez esango nuke, zer urte askotako etena egon da. Zerbait kontatu diguten edo gogoratzen den jendea, bere ume garaiko kontuak dira, orain dela 6-7 hamarkada atzera botatako kontuak. Orduan ez dugu informazio baliagarri askorik jaso. Eta gero lehena izateak hasieran dauzkan sortzen duen ilusio, bizitasun, jakinmin hori indartsua izan da, baina gero eskakintasunaren nekea ere bai. Nola hemen inguruan, berak dioen bezala, ez dugu gaur egun txondorra martxan jartzeko gaitasuna duen inor aurkitu, eskerrak, goizuetarrak etorri zaizkigula, Eltzaburutik ere lagun bat etorri dela, Oñatitik ere beste lagun bat etorri da, eta horriei esker gaur egun puntu honetan gaude. Izan ere, aldez aurretik eremuan nola prestatu behar zen, ze nolako materialak behar genituen horiek guztiak eman zizkiguten indikazioak. Eta ez hori bakarrik, montatzearen egunean, esan bezala, horiek guztiak kasik hemen ziren. 11 egun hauetan, ez dakitzen bat bisita egin dituzten, pixka bat prozesua nola zijoan ikusteko eta egin beharreko interbentzioak egiteko. Txondorra nire ustez ofiziozar bezala kalifikatzen dugu askotan, baina artetik ere badauka pixkat. Nik muntaia egunean hemen egin zen muntaia artea da. Artea, arkitektura ez dakit nola deitu. Eta nik uste dut klabe tekniko horietan jakintza izan gabe, ez genuela emaitza hau lortuko. Oain izan gau, atzeko txondorra hau, 11. egunen dau, ozte prozesun esan duzue. Piskat, prozesu guztia jakitearen, nola da hastea, nola antolatzea, txondor baten hasiera. Bale, aste lehenik eta behin lekua prestatu beharra dago. Leku laua, posible izan ezkero, albezain garbia, hemen hau belardi bat zen, hemen belarra moztu egin zan, eta ondoren beharrezkoak izango dira. Txondor plaza, prestatu. Sortu, ez dakit, honek izango ditu 10 metro, diametro akaso, txondorraren tamainaren araberako txondor plaza bat prestatu. Eta ondoren, txondorra eraikitzeko beharrezkoak izango diren material guztiak inguruan edo ingurura ekarri. Kasu honetan egurra, lastoa eta lurra. Horiek dira beharrezkoak diren material nagusiak. Eta gero lanabesak, tresnak eta bar. Hor, lehenengo hasten zara kronologikoki eta lehenengo buruko minak dira materiala nola lortu eta zelakoa eta zer behar den. Eta hori egurra zoritxarrez ez daukagu inguruan, hemen upinudiz, eukalituz beteta dago, badago azken urteetan pixkat bertoko ostozabalen bizi berritze bat eta agian etorkizun baten txondorra bertoko egurrarekin egin halko genuke. Baina lehenengo da egur lortzea. Erosi egin behar izan dugu, Gipuzkoako pagoa. Aramaio, baina Gipuzkoakoa dela uste dut. Gero, tamaina, ze tamainatakoa izan behar duen, lehorra guztia. Hori izan zen pixkat, hori izan zen lehenengo galdera, nun sartu gara. Zer behar du, egurra guztia edo lehorra? Neguan moztutakoa da, aurreko neguan. Neguan moztu, txondor garaia, noiz izatean normalen? Berez sasoi bat da, esaten dute garairiko berena hau dela, udazken partean. Asmatu dezu da. Baina garai batean udaberrian hasi eta udazkenaren bukaerar arte irauten zuen etengabeko sasoia zen. Pero egurra da ikatza lortzeko lehen gaia, baina harrigarria da abisatzen ziguten eta iaia labur geratu gara behar den lur kopurua. Lurra.
ez dakit, bikoitza edo kantitate bikoitza, lurra xehea izatea da ona, ondo izteko, normalean txondorrak errepikatzen dituzten lekuetan erabiltzen dute txondorrean bertan erabilitako lurra. Orduan hori egoten da ja berrerabilita. Egurra ekarri, eta egurran prestaketak inasiko gineke. Hori da. Txondorran forma eman arte. Nola kokatzea edo? Orduan egurra prestatu. Prestaketak. Eta ondoren, ja montaketa egunean, lan hori guztia aurretik egin zen, eta montaketa egunean, ja goizotako lagunen zera laguntzaz, eta beraien gidaritzapean eraikuntza. Eta erdian, nola esaten dizue hemen? Prangadera. Da Egur zati potente bat. Erdian jarri, eta horren inguruan ja zati guztiak vertikal. Geroz eta zabalago, erdian lodienak, eta geroz eta kanporago meheagoak, estuagoak. Eta horren gainean, horrela gurutzatuz, enbor bi horrela, horien gainean beste bi horrela, txak joaten da nolaiteko tximinia sortzen. Tximini hori barrutik utxik geratzen delarik. Hor gero galdararen funtzioa egingo duen espazioa sortzen da. Hor gero piztutzerakoan brasak sartuko dira. Baina egurra jarri ondoren, tapatzea lokatzarekin edo lokatza edo lurrarekin? Batzuk horbelarekin egiten dute, dagoen lekuan, gure kasuan belar lehor edo lastoarekin egin genuen lehenengo kapa, egurraren gaineko kapa, eta gero lurra bota. Hori lastoa okerspanago txetxu da, lurra ez dadin sartu barrura, ezta? Lurra eta egurraren arteko kapa bat sortzen da, lurra egurrarekin kontaktuan egon ez dadin. Ze lurra kontaktuan sartzen baldin bada egurrarekin, egurraren konbustioa gelditzen omen du. Orduan, nolaiteko erdiko geruza bat sortzen da. Aipatu dugu, behin ja txondorra ondarrakin tapatu ondoren, ja 11 egunetako lana dala. Orduan, txondorra piztu inberko da, nola prozesua, pizte prozesua. Eta piztutzea, aipatutako tximinia horretan, goian irekita uzten den zulo batetik, aldez aurretik egindako zuan sortzen den brasa sartzen da. Eta egur handi horretan, ez da? Horren gainera. Horren gainera. Tximiniatik. Eta hori ere polita izan zen, ze hori ere talde moduan egin zen, hainbat herritarrek izan zuten aukera, zutik brasa palakada bat hartu, eta hor gora eta zulotik sartzeko, eta horrek ematen dio berotasuna. Espetakularra da, hemen montatzen da erdi humorean da komentatzen zuten hasi zirela betiko mamuak ateratzen. Lehenengo izaten omen da, zurik hartuko duen edo ez. Nik hor beldurra neukan esaten nuen, hor brasa botata eta gero izaten omen da ia erreko den edo ez. Eta batek esan zidan, beti hartzen duzua, beti bizten da, eta inoiz ez da erretzen. Eta horrek ez dakit lasaitu edo ondino gehiago arduratzen zaituen. Arriskurik erretzeko taola, ez da sua barrutik ateratzen. Printzipio, ondo eraman da, ez dago arriskurik, ez dago arrisku hori. Osea, egon garen ikazkinekin eta kontatzen dute, noizbait gertatu izan direla horrelakoak. Baina gertatzekotan beti izan da, ikazkina bere lana behar bezala egin ez duelako. Hau da, bestelako zereginetara alde egin du, parranda egitera akaso, eta ordu gehiegiz, txondorra atenditu gabe utzi, eta zulo bat sortu da, eta hortik haizea sartu, barruko sua indartu, eta egur guztia kiskali egin da. Baina hori da, gerta daitekena. Egurra, ikatz bihurtu beharrean, errautsa bihurtzea. Prozesu hori esplikatu duzu, azken egurra ikatz bihurtu eta ez erretzeko, zer da pasatzeana? Konbustio kontrolatu bat izan behar dela. Nolabait, geruza hori eragiten du haizea modu baxu batean barrura sartzea. Izan ere, zuloak egiten zaizkio, komeni den tokietan, eta horrela regulatzen duzu zenbat aire sartzen den, eta txondorraren ze tokitan. Eta horrek egiten du barruko konbustio hori motela izatea, eta ez sua sortzea, baizik eta nolabaiteko brasa
kontrolatu bat. Egosketa bezala. Egosketa, Humidadeak azfinean, kentzea da. bai. Humidadeak Egurra ez da erretzen, berak dioen bezala egosi egiten. Agian orain izan duzula, igual, bapatean nabil, baina estrategian asartatu dugu. Txondorrak erre badira, ikaskina juergara edo parrandara joan delako, hemen parranda berton egin dugu. Orduan, batzuetan uste dut beldurra du arriskua ere egon dela, baina jendea basegoen hemen. Ez dakit txondorrari edo beste parrilari begira. Ordu kontrolatu da onda. Itzela izan da, eta piztu genuen egunetik, hemen txondorraren bueltan parrilla egon da, eta arratsaldero... Ikatzarekin, noski, ez? Bai, bueno, honekin txondor honetako ikatzarekin ez, noski, hori urrengoan, akaso? Ja, minusean gaude. Hori da. Atero orduko. Bai, baina kriston giroa egon da hemen arratsaldero gauero, jendetza, norberak bere etxetik, haragia, ondarruko atuna edo dena delakoa, hor parrillan bueltan, eta kriston giro polita sortu da. Giro ederra sortu du herri. Bueno, orduan, ja pixka prozesuakin aurrera jarraitzeko, piztu ondoren, 11 egunez mantendu behar da suak bere, sua edo brasa poliki-poliki egosi dezan, eta eginda da hola jaikatz lortu dala jakiteko nola da prozesu hori? Hor azpin ez da ezer ikusten. Printzipioz, guri esplikatu digutena da. Egiten diren zulo horietatik, hasieran kea txuri xamarra ateratzen dela. Horrek esan nahi du, egurra bere zetasuna galtzen ari dela, lurrina dela hortik ateratzen dena. Txuria da eta denso xamarra. Eta konbustioak aurrera egin ahala, ke hori findu egiten da, densitatea galtzen du eta kolorea ere aldatzen du, urdinera jotzen duelarik. Eta hori litzateke, zulo hori dagoen altueran, ikatza egin delaren seinale. Urdina ateratzen dela. Ordu misteriotik hande bai pixkat, ezin da jakin bukatu arte, zer pasatzen da? Irikitzen dugunea, jakingo dugu benetan, egindako lana edo hartutako erabakiak aproposak izan dira bere momentuan. Bai, izan digute baten ematek agian pentsatzen du, dena oso ondo joan da, aterako dut ikatza, eta orduan sorpresa. Ondo egin gabe, urrengo igual, ese desastrea, bero, hau ez da berdin joan da, igual ikatzo bea. Dakien jendea badago eta nabaritzen zaio lehenengo minutuan. Lehenengo atxurkada, lehenengo movimentua egiten duena. Baditu tresna jakinak txondorra egiteko edo? Ezagunena kaso aga. Da makile luze bat, eta ez dakit denok agian gogoan izango duzu Tasio pelikula, eta nola Tasion protagonista txondorran puntan igota, txondorre goiko zulotik makil luze bat sartzen duela, eta hor ibiltzen dela, bueltaka mugitzen. Basa mugitzeko. Bai, hori litzateke, akaso pixka bat karakteristikoena. Gero, eskuareak, atxurrak, pala... Eskailera. Eskailera ere, ezinbesteko. Bai, hori da. Agian, prozesuan ahaztu zaigun gauza bat, biztu ondoren, egun batzutan, txondorraren arabera, jaten esaten duenik, jaten eman behar zaio. Betagarria sartu behar zaio, 4 orduro... Hori da. Egurra. Bai, egurra. Egur pusketa txikiak. Hori, txikiak. Tapa zabaltzen da, hor, kontsumitu duenaren arabera, sartzen zaizkio hotzararekin egur pusketa txikiak, eta hori ere joan behar da, ondo ziurtatzen agarekin, bera arte doala eta ez dagoela huekorik, eta hori konpaktatzen. Lehen aipatu dugu industria moitzezuela garai batean, egia da burdinola garaian, beharrezkoa zela ikatza, sua temperaturara altu mantendu ahal izateko. Egia da, garai horietan basoa betu ziela, zuek egurran, esan dezuek, Gipuzko alderretik ekarri zenela. Zenbat egur behar du txondorro batek martxan jartzeko? Aurrikusi egin genuen nolaiteko plangintza, noiz montatu, noiz piztu eta noiz ikatza atera. Orduan horren arabera, 5-6 tona. Adituekin pixka bat kontrastatuta, egosketa prozesua 5-6 egunetan burutzea aurreikusten genuen luzatu egin da, ze hau ez da zientzia matematika esaktua hori da. Baina hori, kasu honetan 5 tona inguru sartu ditugulakoan gaude. Egurraren kopuruak, esan nahi du, txondorraren neurria eta egunaren egoste... Egoste prozesuak zenbat iraungo duen. Osea, garai batean esaterako entzun izan dugu, 40 tona egur sartzen zutela, txondor batek ematen altzituela hilabete eta piko... Bai. 4-5 tona esan dugu, 4-5 tonakin, txikitzen joan da, eta zenbat ikatz
estimatzen dezute. Hori ere, entzun dugunaren arabera, printzipioz gauzak ondo eta oso ondo eginda, lortzen alduzu, sartu duzun egurraren pisuaren laurdena edo bostena, hor, bai? Horrek altzen dena da alde batetik egurraren esetasuna eta gero bestetik arrazoi bat bestegatik egin ez den egurra. Hor ditugu adibide batzuk, ilintxa deitzen zaio, parte bat egur geratu den eta bestea ikatz edo erreta daukan zatiari. Hori denek esan digute beti ateratzen dela, gutxiago gehiago, eta batez ere beko aldean, hemen gainera lurra ikutzen geneukan, eta beko aldean eta kanpoko geruzetan. Eta horren arabera gero ikatzaren proportzioa. Hor esan dugu, ikatza ez dela helburua, herri afari bat edo egiteko iritsiko da, segurazkina, baina horrek badauka jarraipena ere, ikatzak edo txondor plazak, xigat, kontatu duzu, txoizko, honen ingurun da hon atzeko antzeslana edo. Bai, esan bezala gure Argi Malutak antzerki konpainiaren helburua Txondor Plaza izeneko antzeslan bat plazetara eramatea da. Sorkuntza prozesuarekin hasita gaude, duela zenbait hilabete, bultzada potentea emateko aukera izan dugu, hemen 15 egunetan Berritxun. Baita ere oso lagungarria izan da hemen bizitako esperientzia, Txondor Plazaren bueltan, benetako Txondor Plazaren bueltan. Eta dena ondo bidean, prozesu honek amaiera izanen du, otsailaren 21ean, hemen Berritxun bertan, antzeslana, Berritxuarren eta gerturatuko den jende guztiaren aurrean eskainiz. Txondor Plazak beraz hartuko du bere plaza. Bai, hori da gure helburua izuzen ere. Alde heinean Txondor Plaza antzeslana, Txondor Plazak, benetako Txondor Plazak egiten ziren lekuetatik albezain hurbil egitea. Eta Txondor Plaza hau, Txondor hau, ikatz helburu horietara bideratu barik, harro baita ere, antzerki bat sortzeko motibo izateaz. Antzerkia izan da Txondorra sortzeko motibo, hobeto esan da, baina honen inguruan sortutako antzerki bat izango dugula jakiteaz, eta irrikatan, otsailaren hota bat heltzeko. Bueno, abikote eskerrik asko, plazera handia izan da, bai Txondorraz eta Txondorran jarraipenaz kontatzeagatik. Espero du aukera aukitzea juteko, unea edo beste nun baitea, eta zuri entzule, eskerrik asko horregoteagatik, eta bizibaratzea.eus eta argia.eus plataformetan egongo da entzungai. Eskerrik asko.